Andoni, bertso saioa bukatu, adiskideekin zerbait jaten geratu, eta denek etxera aldegin dutenean, zuk oraindik ere pixka bat gehiago geratzeko gogoa, etxera joateko modurik ez eta gogorik ere ez. Eta goizeko 3 aldera taberna batea hurbildu zea, jirafa lanetan hasi eta han emakume bat, ustez bakarrik. Hurbildu naiz. Hurbildu eta zuk ezer esateako berak, ze, semean bila? Berso saio bukaera, neretzat ze marabila, une hortan zabaltzen da, nerbioen maratila, taberna hontan sartu naiz, galdu egin det kuadrilla, emakume bat galdezka, mingaina ez dauka illa, banike emango diot, erantzun trinko bipila, erabakidet estresa, alkoletan joan dadila. Ta gaur iritsi naiz nere, semearen aitan bila. Ta gaur iritsi naiz nere, semearen aitan bila. Ez du asimilatuta, Andrea joan da aparte, eskerrak beste tiporrek, barra hontan badun parte, esan diot 7. Bourbon garesti bat bete, ta izketan hor hasi naiz tipoakin derrepente. Garai batean txapeldun, Illa Zarauzko alkate, ta deprimiturik nago orain naiz illa bate. Gaur bersokideek ere dragoia deitu didate. Gaur bersokideek ere dragoia deitu didate. Realak atzekaldean problema dauka itzela. Aste hontan denboralean, itxasoa ze krudela, enen nora igo zaigun, euro iborran nibela, berriketa eman arren, ez dit erantzuten bela, baina esku altxatzen du beti Neronek bezala. Azkenean jabetu naiz, ispiluai ari naizela. Ta badakit etxerako ordua oraintxe dela. Ta badakit etxerako ordua oraintxe dela.